irakurketa egiten duzuen urtaranek iragarritako konfiantza galdearen inguruan? Bueno, konfiantza galdea ezoiko tresna bada. Indarrean posiblea den erabiltzea orain dela 18 urte izan zen posiblea, eta ordutik ona udaletxe honetan egon dira 5 prorroga, hau 6.a da berez. Eta ez da inoiz erabili. Horrelako ezoiko tresna bat ezoiko egoera bati erantzuten diolako, berez guztiz gelditzearen egoera batean. Eta harritzen gaituna horrelako egoera batean edo gaudela. Egia da, atzera bota direla aurrekontuak. Aurrekontu proiektuak bakarrik gobernuaren bozkak lortu bezuelako. Eta egia da ere horrekin atzeratu egiten direla proiektu batzuk. Baina egoera berez beste bada, gatoz hainbat akordio lortzetatik. Eta gainera bai publiko, bai beraiei ere, helerazi zaie guk dugun kezka, horregatik aurrekontua den akordio batzen bete, bakarrik 107. Horregatik planteatzen duguna da, prest gaudela, akordioetara llegatzeko, baina bermeak eskatzen ditugula aurrera eramango direla. Eta baldintza horiekin irtetzeko, ateratzeko proiektuak. Orduan ez da ezoiko egoera bat, kontrakoa. Ia edozein alkatek nahi izango lukeen egoera batean dago. Ezkerreko frontea, edo desde luego Euskal Herria Bilduren, 2015ko ekainaren 13-tik aldaketarekin, konpromiso sendoarekin, hiritarrekin, eta ildo horretatik, eta aldaketaren norabidean gauzatzen diren proiektu guztietan, aurrera aterako diren bermearekin. Hori da egoera. Zuan, ezoiko tresna, bakarrik 3 hilabete aurreratzeko hainbat proiektuetan, ez dugu ulertzen. Ez dugu ulertzen, gainera egoera honek suposatzen duelako, justu albo batean zegoen Partido Popularrari oxigeno baloia. Zekarri du berriro erdigunera. Justu egin du guzti honen protagonistak neurri batean. Konfiantza galdea planteatzen duelako, duenean irekitzen duelako bidea beste hautagai batzuk ere aurkesteari. Eta hori Partido Popularra izango da argita garbi. Eta berak badaki Euskal Herria Bilduk ez duela sostengatuko Partido Popularra. Baina badaki ere bai bitartean Partido Popularra aprobetzatuko dio gogoratzeko bera 3. indarra dela, gogoratzeko beraiek EAJak exigitu egin zuela alkate izatea akordean sartzeko, aprobetzatuko duela esateko bere ahuldadea zein den, bere bakardadea zein den, eta egin dituen hankasartze guztiak gogoratzeko. Berez dago Partido Popularra erdigunean jartzen. Ez dugu ulertzen, ez dugu ulertzen. Astelenari begira, zein da zuek hartuko duzuen jarrera? Larunbatean zut asanblada duzuela. Bai, guk oso argi dugu galdu egin den kontsentsorako bide hau momentu batean konfiantza galdea suposatzen du negoziazio maitik altzatzea eta beste joku zelai batera eramatea partidoa, eta orduan gure beharra dela berriro aldaketaren alde dugun konpromisoa sendotzea, eta horretarako pues egin beharko dugu 2015ean egin genuen bezala, hartzea berriro iniziatiba eta saiatzea konfiantzak berriro berreskuratzen talde guztien artean aurrera egin dezan aldaketa. Hori gure kasuan suposatzen du guztiekin hitz egitea, baina edozein kasuan ere suposatzen da guzti hau asanblada bati aurkeztea eta asanbladak erabakiak hartzea. Orain arte egin dugun bezala, EH Bilduren asanbladak erabaki zuen Gorka Urtarrilli bozkak ematea 3. indarra izan da, Euskal Herria Bilduk asanbladak ere planteatu zuen aurrekontuei 2016an baietza, asanblada ere izan da 2017ko aurrekontuei ezetza eman diona proiektu txarra zelako, eta EH Bilduren asanbladak izango da erabakitzen duena zein den biderik onena izteko Partido Popularari eman zaion protagonismo, eta sortu den ere egoera hau ez daukala logikarik, eta desde luego ez dala Gasteizko hiriaren interesen norabidea. Badago aukerarik harremanak bideratzeko eta gauzak bere onera ekartzeko? Badakizu, nik hori beti pentsatzen dela posiblea dela, Euskal Herria Bildu ere bai konpromiso osoa gainera hori lortzeko, gu horretan ibiliko gara, konsensuak berreskuratzen, apurtu diren bideak berreraikitzen, eta ez logo pentsatzen duelako posiblea dela egingo dut lan. Azken unera arte gainera hori berriro berreraikitzera, eta uste du gainera ezinbestekoa dela gara, ez bakarre konfiantza berreraikiz, baizik eta benetako hiri honentzako proiektua mahai gainean jarri eta indartzea.